Patxi Urrutia daukagu gaurkoan ere, gaurkotasuna komentatzeko. Arratsaldeon, Patxi. Baita zuri ere. Zer modu zaude gaurkoan? Ongi, eguna ederra dugu eta asteburu luze baten ondotik, oso ongi. Deskansatuta. Eguna polita, baina atzo Leslie hurakana bere agarpena egin zuen, Bai, baina nola bezperan sartu zuten, animeleko beldurra, ja iduritu zaigun etzela deus gertatu atzokoan, espero genuelako asko zede zerbait gehiago, zerbait handiago izango zela, ez? Eta, bueno, baina ni adibidez Hueskan nengoen, eta lasterrago etorre ginen, beldurra ez gero arazoak izango genituela, baina dirudienez ez da lako arazorik izan. Eta, bueno, normaltasun nahikoz, bueno, mehatxo handiak egina zituzten ezberan, nik uste dut gehien bat izan zela ere zuhurtziaz jendia jokatzeko, eta, bueno, zerbait arraro gertzen balin bezen ere jendea preste egoteko, ez? Bueno, hori prebentzioa beti hona izeten da. Bai, gainera atzo zubi bat izan dugu, orduan ere bazen kotxe asko ibiltzeko egun bat, ez? Bai. Hori urriaren 12 dela eta. Hoi. Hiru egun, eta jendea muitzen da, eta hori etxerako bueltako eguna zen atzokoa, eta hortaz ere zuhurtziaz jokatu bar genuen denek, berzanaz karreteran hor pilatuek ez egoteko. Hori, urriaren 12 pasa egin dugulako, hitz egin genuen urriaren 12ari buruz, baina pasata gero... Eske urriaren 12aren besta da, besta edo eguno ikeragarria da, hemen zer ospatzen den. Gu aurra ginenean, el dia de la raza izaten zen, osea, printzipio nazi batzuken arrazaren kontu bat. Orai ere, historiari buelta bat emanez edo historia falsutuz, hispanidadearen eguna, eta hau da, ebasgoen eguna, zeratik, handik ekarri zituzten milioi eta milioi urre eta zilar, horiek denak hor daude, eta, bertzealdetik hauek garatez zuten, Espainiarrak garatez zuten deusera eraman, espalimezen ezpata eta odola isurtzeko modua, besterik deusera ez da uste dut horrelako egun batez, barkamenaren eguna, barkamen eskaeraren eguna izan beharko zuela, eskatuz Hego Amerikarrei, historian egindako astakeriak erreparazioa, eta aurrera horrelako gauzik errepika ez dadin, berri bateko aberastasuna behar dituela mantendu, eta inoiz ere ezin dela indarkeria erabili, ondokoei lapurreta egiteko, ez? Eta nik uste dut, azterketa hori egin beharrian, orain segitzen du astakeri horiekin, Guardia Zibilaren desfilia, erregea, presidentea, oso zikina, baina nola historiaren memoria edo beti garaileak izan dute, eta orain arte garailea fatxak izan dire herrialde honetan, oraindik ere beraien ikuspuntu ematen dute, jakinez gainera, hori erabat falsoa eta gezurra dela. Zoritxarrez, behar dugu indartu eta gu geren ikuspuntuak edo geren aldarrikapenak egin behar ditugu historiaren inguruan ere. Hemen Nafarroan behintzat, bai izen aldatu egin zaiola eta ospatzen da herri indigenen eguna. Bai, baina errealitatean da Guardia Zibilaren eguna, hor telebistan hor zenituen 600.000 euro edo zeizen bat gastatuak egun horren desfile miserable bat egiteko, inon ez da geri horrelakorik nahiz eta izen aldatu izan, parafernalia osoa bertze modu batekoa da. Atzo izan ere Andaluzian Peperen batzar bat egon zen eta hor Pablo Casado beste gauzen artean hori nabarmendu zuen urriaren 12ko Espainiak mundu berri bat aurkitu zuela eta... Astakeri guztiak errateko eskubidea badute eta gainera nola denek irri egiten dieten beren ingurukoak, astakerien gain ari dire erraten. Baina historia pixke jakingo balu, eta diplomak ezpalitu lortu dituen moduan, jakingo zuen, mende batean, Ameriketako populazioa egun milionez jeitsi egin zela. Osea, egun milion garbitu zituzten, modu batetik edo bertzetik, Espainiarrak arat joan zirenean. Horren errealitate hau eta numero kontu bat da, errealitate hau kontuan uzten balin badugu, nek errandako gauz horiek ez dute inolako baliorik. Guk ez genuen arat, Espainiarrak ez zuten Ameriketara ezer eraman, baizik eta handik lapurrutu zituzten gauza gauziak, eta beraien kulturez, beraien hizkuntza jarri zuten,
inposatu egin zuten, bueno, pues orai Euskal Herrian egin duten moduan, horren inguruan badakigu zerbait gehiago hurbilagotik ukitzen gaituelako. Eta ez den ezer aurkitu hor zegoelako dagoeneko? Bai, klar, berai, pesatu zen olako kultura bazituztenan, orai ikusten ditugun, bueno, horko aztarnak eta, bueno, pues erakusten digute hor, animeleko kultura bat izan zela, herri haunitz izan zirela, eraikuntza bereziak egin zituztela, bizimodu propioak bazituztela, pues animaleko aberastasuna beraiek bazutela. Hemen hauek egin zuten izan zen hango aberastasun guziak xautu eta alik eta gehien lurperatu. Beno, beste gauza bat gertatu egin den asteburu honetan da Bilbon elkarretaratze handiak egin dira Inigo Cabacas-en auzia gaur hasi. Begira, gaur kusten bali maduzu, atzo telediario eta gaur kusten bali meditu zure egunkariak eta konturatzen zara dena epaiketaz beteta dagola. Eta badirudi lehen estatu golpeak eman nahi zirelaik edo inposatu nahi zirelaik zenbait gauz ejertzitu eta polizia erabiltzen zen. Gaurko egunean gehiago erabiltzen dire epaileak. Gaurko estatuko epaileak, ez dire deus, miserable batzu besterik ez dire, zeren eta, beraiek egiten duten nahi dutena legeei begiratu egin gabe ez. Eta hemen daukau kasu berezi bat. Horai dela 6 urte eta gehiago, gertatutako hilketa baten argitalpenik ez dago. Eta izan da leku publiko batean, hainbertze jenden aurrean, tiru emat botatzen zutenak denen aurrean izan ziren. Grabatuak daude aginduak. Hoi denak, baina, nola izan daiteke horrelako astakeri bat nola gerta daiteke 6 urten buruan epaiketa bat egiteko. Epaiketa hone behar zuen egon, zerengatik froga guzia gainera poliziaren esku zeuden lehenengo momentutik beraiek egin zituzten agindua, beraiek antolatu zuten dena, eta hilketare beraiek ere egin zuten, eta 6 urte behar izan dituzte epaiketara joateko. Horrek erran nahi du, hemen epaileak, kasu honetan, epaileak bakar-bakarrik egin duen lan bakarra izan da norabaitere hor egindakoa, horko hilketa, gordetzea, altxatzea, jendiren aurrean ezagertzea. Bertzaletik ditugu, epaileen inguruan ere, gaur Altsasukoak 7 egun betetzen dituzte kartzelian. Dene badakigu orzeak gertatu zen hor, gezur utxe besterik etzagoela. Bertzaletik ditugu, urte bat katalana gaur kartzelian sartuik. Gaur edo bihar, ez da noiz urte bat betetzen dute. Eta katalanek egindako delituak, bai Alemaniak eta bai Belgikak, ez dute delitu bezala onartzen. Ez dituzte onartzen delitu bezala. Horrek erran edo, ez dela sobera argi hor gertatutakoa. Eta hola gabiltza, badugu oraindik bertze kasu bat ere, non Europar batasunak erabaki egin zuen hori dela zenbait urte, delitu beragatik bi herrialdetan ezin zinuela zigorra bete, ez? Osea, zuk betetzen baduzu zigor bat hemen, delitu horregatik, bertze estatu batean ezin datzute kartzelen sartu. Hemen ez dute kasuik egiten horri, eta hor badaude 20 ez da izan bai jende, kartzela zigorra betetzen ari direna kalean beharko luketenak. Eta ez zaie importere, berdin zaie gero. Hemendik, orai badirudi atrako dela horren erabakia Europan, eta hor zepastuko den baina dagoeneko, einbertze jende berea bete behar zituen urtea baino asko zera gehiago betetzen ari da. Baina berdin zaie, hemen epaileak nahi duten eginez, egiten dute, gobernatzen dute herrialde hau. Eta hau da, politikaren ukazioa, demokrazioaren ukazioa, zerengatik epaileak beharko lukete egon justizia egiteko, eta kasu hauetan denetan ikusten du ez dela justizia egiten. Altsasukoan ere lehenengo salaketa garrantzirik gabeko salaketa bat izan zen, baina gero etorri zen Guardia Zibilen buru bat, eta agindu eman zuen den aldatu behar zela. Foralak ari ziren aztertzen, foralak aztertu egin zituzten Guardia Zibila jatzeko, eta bertzen montaje bat egiteko, ez? Uste dut, kezkagarria dela gaurko egunean epaileen inguruan egiten ari dena, epaileak egiten ari dena. Oso itxusia, eta azken finean, hainbertze biztanleek pairatu egiten dute, edo pairatu egiten ditugu, horiek egiten dituzten astakeriak, eta bat bertzein gibeletik dabiltza azken boladan. Oso fuertean, nik uste dute epailerik hemen justizia izateko lehenik epaileak kendu beharko egingo genituzkela. Zergatik beraiek dire justiziari traba gehien jartzen diotenak. Ere, Europara eramango den beste kasu bat da Patxi Zamoraren kaleraketa.
Bai, bueno, hori zaguna dugu, kontu zen bozera maile bezala aurpegia eman du, azterketa sakonak egin ditu, oso lan eskarga egin du, eta karo, horren ondorioz, norabait ere, mendekua bilatu du, norbaitek mendekua bilatu du. Orain arte ez zuten sobera zirrikiturik arpatzen, baina oraikoan iduritu zaieia, bueno, pues momentu ez zela horri ere atxiki egiteko, eta hori dela eta, bueno, bere laneko bidea moztu egin diote. Osea, egin diotena da, lanera, ez diote ez da lanetik botare. Bakarrik ez diote utzi lan ere mura sartzea, ez? Bueno, oso fuertea, eta gero oso serioa beti bezala, aztertu ditu guztiak, eta bueno, azkenean lortu dure jakitea zer mezua igorri duten edo nork agindu du, bueno, Guardia Zibilen zenbakia badu, eta badu berak erabakitakoa, zerengatik ukatu egin dioten. Izan daiteke lakotz, eremu jende arriskutsuen nolabaiteko harreman gauza arraro imposible bat leporatzen diote. Oso importantea, oso itxusia egin dutena, baina, bueno, pues hortan dago, eta orai kontuz, beste zenbait gauzetan erabili beharrean aztertzen eta ikertzen, pues gertatzen dena da, hori lotuta, geren defensan pastu behar dugulako zenbertzen bora, ez? Eta, bueno, beste gauzak egiteko ordez, orai epaiketa prestatzen egon behar. Eta gainera, bueno, hemen ere epaiketa berdina da, zeren eta eskatu du Patxik atzeratzea epaiketa laborala edo ebazpen laborala. Eta ezezko emango diote, eta eskatu du ere Guardia Zibila agertzea epaitegira, bueno, pues agertzera eta azaltzera zertaz hartu duen erabaki hori. Eta errandu ez duela gan behar, ez dela gain. Eta eman duen argudioa da, horragaten balima da, sekretu ofizialak argitu beharko dituztela, eta nola sekretu ofizialak ezin ditu argitaratu, ezin dela gan horretara. Eta sekretu ofiziala da, Patxik kaleratu egin duela beste gauzik ez. Eta epaileak ari dire animeleko astakeriak egiten, eta gu biztanle arruntok, horiek dena behar ditu ordaindu, eta hemengo kasu hau oso fuertea gainera, bueno, denek, Patxi denen aintzinean egin ditu adierazpen guziak, horai bertan ere, hainbertze diru behar da horri aurre egiteko, bueno, eskaera baten bitartez lortu da, baina beti borrokatzen azpitik goiti justizia eskatuz, eta justizia dena berriz ari da justizia bera oztopatzen. Hemendik besarkada bat igorri Patxiri, eta, bueno, buru belarri ari da, eta azkenean bere lanaren ondorioak nabaritzen ari dira, zerengatik, bueno, Europan dago, estatu osoan ere bai, Nafarroan denek ezagutzen dute zein den gai hau, Kajakin UPNek zer egin zuen eta zenolako kudeak eta zeraman bertze arlotan argi gelditu zen, eta horren ondorio izan ziren, hori dela 3 urtetako hauteskundeen emaitzak, eta, bueno, dena den gauz berri txarrak ematen ditugu askotan edo salatu behar ditugu askotan, baina bertze aldetik ere ikustia jendea duintasunez bere eskubidea defendatzen ari dela eta, bueno, erakusten ari dela zenolako jarrerak mantendu behar ditugun gure eskubideak hemen hurbiletik kudeatzeko, pozgarria ere dut gauz guzti hauek badituzte bi aldeak, ez? Alde batetik jende bate sufritzen duela behar ez duena eta ez diotela deus errespetatzen bere eskubideak ere ez, baina bertze aldetik herriunek duen indarra eta potentzialitatea argi gelditzen da eta dena gainera sentitzen gara protagonista borroka horretan gizarte hau aldatzeko apostu hortan. Euskal Gatazkaren inguruko kritikak jaso dituen beste pertsona bat da Fermin Muguruza. Orain Black is Beltza dokumentala ez pelikula atera egin du eta orain elkarrizketatu egin zioten Telebizioan Espainolan eta terrorismo biktimen elkarteko lehendakariaren aldetik hori kritikak egin dira proetarra bati elkarrizketatu izanagatik. Bai, baina gero proetarra horrek zergak ordaintzen dituenean bildu egiten dituzte horren zergak, ordain ez dituzte erten baztela ez dute izutzen erran ez du proetarra zaren ez, gelditzen zara zergak ordaindu gabe.
Hemen gertatzen dena biktimen, terrorismoen biktimekin da ikaragarria. Zergatik eman zieten berai ez zegokien arazoa edo ez zegokien gaia edo ez zegokien azterketa eta onditu dire eta uste dute hemen beraiek direla itesaindue bezala infalibleak. Eta beraiek erraten alduten nahi dutela eta hori egia dela. Eta nola azkenean hor bai PSOE eta bai PP biek sartu dire jokortan, beraiei errespetu behar zaiela, hemen lehenguan ikusi ginen mai inguru batean, Zabalaren arreba, eztabaidan, eta horren inguru hortan, hor biktima horiek ez dut inolako eskubiderik, edo irailain 27an erail zituztenak hori dela 40 urte Txiki Otagi, García Sanz, Baena eta horiek ere ez dituzte eskubiderik, horiek ez dire biktimak, horien eskubideak ez dira errespetatzen, zergatik adibidez, Iruinen ez zuten utzire konzentrazio bat egiten, debekatu egin zuten. Eta horrekin dabiltza beti, bere biktimen asuntu horrekin, eta Muguruzar eskubide guztiak ditu, kantatzeko nahi duena, egiteko nahi duen pelikula, eta agertzeko edozein medioetan, baina hauek uste dute, berai dutela esklusibitatea, erabili dute hori tresna bezala zenbait eremutan, zenbait egoeretan, ausartzen ez diren ez zuzenean norbaitekin sartzeko, hauek erabiltzen dituzte. Ezken finean, lehenguan ikusi genuen Zumaiako neska bat nola garbitu zuten, eta ez da duzpastu, biktima batzu bakarrik dire hemen kontutan eduki beharriak, eta gainerako biktima guztiak kontutan eduki hemen jaba daudela 4.000 torturatu, errekonozituak gainera, zientifikoki, onartua direna, torturatu izan zirela, eta horiek ez dire biktimak, horiekin ez dute inolako neurririk hartzen ez, eske lotsagarria daran epaileak daude kapitalaren zerbitzura, politikariek ere, edabideek ere, eta nahi dute nolapait nahi dute, beti izan den moduan, hemen gutxi batzuen interesen alabera dena antolatzea eta dena kudeatzea. Eta gu berriz erraten dugu sozialismoaren alde gaudenok, guk nahi dugu sozializatu hemengo aberastasun guzia eta sozialki konsideratu eskubide berberak dituztela hemengo biztanle guziak. Hemen ez da bat, ez da noren semea delakotz edo noren anaia izan delakotz, ez du bertzek baino eskubide gehiago, hemen dena berdina gara, eta egunetik egunera egiten ditugun guren ekitateen ondorioak guk ordaindu beharko ditugu edo guk laudatu beharko ditugu, baina gure esku daude eta guk egingo ditugu, baina hainbertze epaile, tramposo, ikaragarria da, ikusten duzu, Alemaniak eta Belgikak erraten dute ez dutela inolako deliturik ikusten gai horietan, eta hori segitzen dute, buru belarri, berdintzaile, epaile ergel bat, gainera, hor dabil, ez dakiena deuz, gero salaketa jarri dute Belgikan, eta ikeratu egin, da nahi du, dirua, zuk arranditu zolako gauza, gordain duzu zure eskutik orai, eta utzi gainerako bakean, koldarrak ere baldire, baina dire, zerbitzari miserable batek, podorioaren zerbitzaile miserableak. Hoi dire, inbertze jende hemen, uste ez da zer nahi iduriz agertzen direna publikoki solasean. Eta kasu honetan, Muguruzaren kasuan ikusten da, oraindik erabiltzen dela diskurtso bat, eta da dena eta da histeria hori, ez? Bakarria ez dutela beraiek ere sinesten horri buruz eta horrelako gauzak erraten dituztenean, ez? Daude nolabait ere despistetzeko eta baita ere, politikan gertatzen diren beste zenbait gauza ere estaltzeko honitzetan arazo bat balin badago, horrelako berri bat atera eta berri berdintsua izan dugu asteburu hontan ere, Txillare zen Elgoibargo baserri bat, noin utetzen ziren Egiguren eta Arnaldo eta bakebideak jorratzeko eta irten bide batzuk bilatzeko, indarkeria eta martxan zegoenean herri honetan, ez? Eta, hor egon da, lehengo presidentea Zapatero, animeleko eskandaloare antolatu da. Animeleko eskandaloa, zerengatik Zapatero hor egon da, atzo Arnaldok erantzuten zien, Pepe Goi eranez ez, baietz, lehenago ere egona zela inbertze Aznarren, Aznarrek igorritako zenbait jendekin, eta bere izenak ere ematen zituen, egona ziela Burgosen, Solasien ere, eta nahi bazuten akta bat zirela, eta aktan hartutakoaren igorriko ziela.
Karo, azken finean, Zapaterorekin animeleko eskandaloa. PPek egin zuenean, orduan zitzaien interesatzen. Politika gezurraren gainean antolatua dago. Eta politikak diru haunitz banatzen du. Gaur ikusi du gaur berrietan agertzen da, Andaluzian ez da izen bat milion sartu direla hor hainbertze jornal fiktizioero banatzeko. Baina milion asko bat daude. Eta hori da jende haue bilatzen dutena. Eta gero, horrelako gauzetaz ez baitute hitz egin nahi, orduan behar dituzte bertzegi betzuk hartu. Eta nola, Euskal Herria nahiko satanizatua zuten, oraindik ere horren azkeneko subprintziak nahi dituzte mantendu, berotzeko baina ja, horrek ez du maten gehiagorako. Eta desagertu zen hori dela urte gehiago, armak utzi zituen hori dela 8 urte, eta oraindik ere nahi dute zerbait mantendu, baina horrek ez du inor sinez, hori ez du inor sinezten, ja, denek badakite, denek ikusten dituzte berriak, denak badakite zer pasten den, eta denek badakite hori gezurra dela, orai. Tartean ere haua betetzeko eta despistetzeko pixket, eta horren inguruan epaileak eramateko, bueno, zoritxarrez gero daukaguna da, karo, epaileak horrelako astakeria berehala sinesten dituztela, edo sinesten duten bezala egiten dute, karo, nahi bale dute beraiek ere, beren burue promozionatu horrelako gezurretan aritu behar badire, berzenaz, gelditzen dire, pues eso, edozein herriteko epaile bezala. Primera instrukzioneko epailea bezala, eta karo, habe nahi dute egon Madrilen, ez egin nolako bilatzen dute beraien prestigioa, eta karo, horien ondorioak dire gero, ezin dutela justizia egin, baizik eta gezurren ondorioz edo Trumpen ondorioz edo beraien zerbitzu okerren ondorioz, nahi dute beren burua aipatu eta erakutsi. Adibidez hor duzu, hori gertatu den bertze gauza bat, Kolonbian zeudenean gaurko justizia ministra eta bertze Garzón eta bertze Gaztelian dagoen polizioi, kusi zituzten ere hemengo epaileak eta adin txikiko neskekin zebiltzalaan, eta ez zuten, eta hoi delitua da, baina ez zuten ez da salaketa bat ere egin. Hoi epaile bat, justizia ministra bat, eta hemen ez da deus basten. Hor ez da deus gertatzen. Gero hemen animelako injustizia baumen daude, ez da egin non eta bagin non. Arpatzen bale ime dute bertze pobre bat, non bait horrelako batean, zaude tranquil, ari emaingo diozkate urteak. Hauek isiltzen dire, parte dire, konplize dire, eta oraindik inork ez du gai jorratzen. Hau dena bertzeldera begira, porque delituak egiten aldituzte guzti aldunak. Podoria daukatenak izarte duten, baina ez naski, jende arruntak eta jende normalak. Ez gara dena berdin tratatuak, eta hori eguneroko zerbait da. Bueno, honekin lotuta dagoen hori aberastasunaren harira eta bar, aste honetan urriaren 17an nazioarteko pobreziaren aurkako eguna ospatuko da, eta hemen Nafarroan beste alde batera joango naiz. Hemen Nafarroan 113 milioi euro daude blokeatutak daudenak, oraindik hori baimena behar da gobernuaren aldetik, polemika izan dute eta ere aurrekontuen banaketa jakin izan dugu. Zuk nola ikusten, bueno, ere pasaren astean, beste leku batzutara jaten ari naiz. Pasaren astean, nekazari eta albetzainen elkarteak bermatutako errenta kritikatu egin zuen. Begira, hauteskundeen ezberetan gaude. Hoi lehenbiziko gozaetan nik uste dut hoi kontutan hartu behar da, eta orai, hainbertze diskurso izan daitezke alde horretatik. Madrilko diru hoi, Madrilek nahi du ahalik eta orai denek, partidu ofizialak edo erregimenaren partiduak da PSOE eta PP, eta orai Ciudadanos ere, hauek nahi dutena da, kontrolatu ahalik eta gehien Madriltik. Eta, karo, udalek ez dut eskubiderik beraren dirua gastatzeko. Nik zaitor zehon nolako negoziazioak izan diren, baina hor badago diru bat, negozio Nafarroko konbenioen ondorioz Nafarri dagokiona. Eta hor, dirui eman behar dute, eta kitxo. Baina, hor adiren hasten, eta nola baite badirudi, nahi dutela erakutsi beraiek lortutako zerbait edo beraiek soek egindako zerbait dela. Eta dirui soeri esker Nafarroak eskuratuko duela.
eta hor da horrengatik dabiltza txibiterekin, erabiliz, diru horren gaietan, baina diru hori nafarrena da, gurea da, eta nahi dugun gauzetan ere erabaki behar da. Zeren eta Europatik hartutako zaizeleak eginta, zenbait diru ezin zen gastatu ongizarte sozialetan, ongizarte gauzetan, eta behar zen gastatu bakarrik obretan edo olako zerbait, edo lehenik zorrak ordaintzeko erabili behar zen, eta hoi alde horretik. Eta gero bertxaldetik, UPN gaurko gunean oso galduta dago. Ez du, nola baitere, loturarik gizartearen, ez du gai potolo bat, non horren inguruan jendea bildu dezake. Lehen errisa zuen, euskararekin. Euskara goizetik atzeraino sartzen zakun, eta deliturik handiena euskaraz hitz egitea zen. Gaurko unien jaui ez du inor sinesten, denako hainbertzek ezurran dituzte eta jendea konturatu da, hor ez dagoela ezer. Eta orai behar dute zerbait bilatu. Eta oso ongi dagokie bilatzea gainera kontutan Vox ere hor dagoela eta nazien ikuspuntuak agertzea, badakitelako zor jendea xea errex irabazi dezaketela, eta engainatu dezaketela. Eta hortan dabiltza, guajeneko lengua dirazpenak, hoi etxe ziren. Hoi etxe ziren, lapaitere, hemen zerbaiten inguruan behar dugu guk ere jendea polarizatu, eta etorkinen gaia beti oso rekurrenti izan da. Ni Kanadan bizitu izan naiz, eta Espainiarrak gaten zirenean emigranteak ziren, eta eskubideak aldarrekatzen zituzten, emigranten eskubideak. Horai berriz kontrakoa egiten dugu. Horai hemen emigranteak txarrak dire. Emigranteak dire hemengo kalteen arduradun nagusiak. Eta horrekin oso errex iristen dire boto emaileen bihotzera. Eta alde hori nahi izan dute jorratu. Nik uste dut gaizki atrazaiela, azken finean uajen gaizki atrazaiela eta norbaitek errandiela gainera. Uajen zaudi xilik, azkenean denek ikusi ditugu, horrein dela hilabete batzuk, nola sinatzen zituzten kursoak eta egiteko, kurso falsoak ez zituztenak ematen nola kobratzen zituzten, nola egiten zituzten sinadurak falsifikatuta, hoi denen inguruan berri asko izan dira azken boladan. Eta alde batetik hortik eta bertzaldetik ere, pentsatzen du norbait egrandiela izu, hau ez da, bide hau guretzat ez da interesgarria, baina hortik ari ziren saiatzen, ez? Eta hoi da gertatu dena, eta ben, Nafarroa berezia da, erabat berezia, bire, Estatu Espainiar osoan ez duzu inon ikusten gobernatzen eskuina eta soe. Beti daude Nafarroan, orai arte, beti aritu dire elkarrekin, eta bertzetan ez, Nafarroan bakarrik. Estatu osoan bakarrik Nafarroan. Zerbait erran edo, zerbait berezia badugu. Vox aipatu duzu orain indarra hartu duena. Oraindik, ez da sekulako indarra, baina hor badago, igotzen pixka bat. Pepek beti eskuineko nagusia izan da, eta orain badirudi banandutagoa dagoela eskuina. Ere hiritarron alderdia hor dago, eta honek gero ere hauteskundetan eragina izan dezake. Gertatu dena azkenean ezkerreko alderdiekin izan da beti hori asko daudela ez, eta ez du gerraten, azlarra gertatu, lehenko narantzen berak partidu bat utzi zuela, eta orain bere ere muan hiru sortuta, hiru bat daudela, ez? Berak egiten zuen horrelako salaketa. Ez da zer pastuko den, baina, Vox, zerbait igual bakarren bat izanen du, ez dakik nola atrako den gai hori, ez? Ez da txarra, beraiek ere ustia. Baina, bertxaldetik beti guk erranduguna, eskuina hemen egon bazegoela bakarrik UPN-eren barruan edo PP-ren barruan zegoela. Orai argi geratzen ari da, zergatik, orai nahi dute erakutsi, bai Katalunian eta bai beste zenbait eremutan, Madrilen adibidez Voxen hitzaldi hortan edo mitin hortan, ari da eskuina agertzen bere realitate, eskuine fascista, eskuine Le Penen eskuine, Italiaren eskuine, eskuin zailena gogorrena agertzen ari da, eta uste du, eta PP-re hortaz ari da hori diskursoak erota askoz ere naziagoa erabiltzen. Eremu hori nahi dute bildu, eremu hori ez dute utzi nahi ihes egiten, ez? Segituko dugu, baina hemen oberena badakizu zer den, hori denak ekiditeko, hemen ezkerra ongi antolatu, ezkerra borrokatu, aztertu,
eta elkarrekin kalera atera, eta orduan irabazi egingo dugu. Naiz eta estatuaren tresna gehienak edo denak ezpada, beren esku dituzten, ez? Ejertzitua, epaiketak, epaileak, irakaskuntzan denetan beraiek agindu egiten dute, eta gainera inolako beldurrik pesazu egun eta 55 nola aplikatu zuten Katalunian, inork etzakien artikuloi bazeuenik ere, gogoan dut oraindik ebili ginelaik konstituzioaren aurkako kanpainan zenolako argudioak erabiltzen genituen ezezkoa emateko, ez genuen egun eta 55 erabiltzen, hori etzelako zor, agertzen ere zertzen, baina berze interpretazio berezi bat eman diote, eta deus etzegoen lekutik animeleko lege pilatra dut, eta errepresiorako tresne oso garrantzitsua eta importante atera dute. Horrengatik, hemen podorea daukatenak, podore faktikoa dituztena, horrelako gauzak egin dizazkete. Beno, gai alaitsuago batera pasako gara, eta da, asteburu honetan Nafarroa Oineza ospatuko dela, Altsasun gainera. Bai, nik uste dut gainera, jende asko bilduko garela, zeren eta ez dago bakarrik hemen jokoan dagoena euskara. Euskararen besta handia da, baina bertze egiz ere Altsasun, ikusi dugu atzore nola bete zuten frontoia, urte urrena zela ez edo zazpiregun egun betetzen zirelako Kartzelian edo, eta han izango gara euskararen alde pozgarria izaten daen egun batean, non gure hizkuntza aldarrikatu egiten dugun, eta euskaraz bizi, euskaraz egon, euskaraz disfrutatu, eta gehien bat euskararekin zenbait konplejo izan dezazkegunak, zeren gure haurtzaroan etzen bat ongi guztia euskaraz hitz egitea, poztu egingo gara, eta gure hizkuntza gero eta indar gehiago daukala ikusten dugunean, eta bizkitartean ere tragoska batzuk ere bai hartu, konten egoteko. Noski bai, ez ospatzeko. Claro, behar bezala. Han ikusiko dugu elkar orduan. Vale, pues. Oinezara arte. Vale, hurrengo bat arte eta, disfrutatu Nafarroa Oinezen. Baita zu ere. Vale, mil esker.